Hemen gomitatu zaituztegu nazioarteko harreman lantaldeak, foro sozial iraunkorrak eta bakebidea antolakundea helduden maiatzaren lauean Kanbon Arnaga etxean antolatzen dugun nazioarteko topaketaren berri emaiteko topaketa bat nahi duena izan aieteren einekoa. 2011ko urriaren 17an Arramenetarako nazioarteko lantaldeak bere beste hainbat talderekin batera Euskal Herrian gatazkaren konponbidea sustatzeko nazioarteko konferentzia antolatu genuen. Bertan, Europako azken gatazka armatuaren inguruko bake justu eta iraunkorra erdiestea posible zela sinetsita genuela adierazi genuen. Sinetsita geunden, Euskal Gizartearen, bere ordezkari politikoen zein nazioarteko komunitatearen laguntzarekin posible zela hau egitea. Orduz geroztik, bakeak aurrera egin du Euskal Herrian. Euskal Herriak, bertako gizarte zibilak, alderdi politikoek, hala nola bertako instituzioek, guziek, helburu hau erdiestearen eta lidergoa erakutsiz eta ekinez, hainbat eta hainbat zailtasun eta oztopoei egin diete aurre. Ez da erresa izan. Ez da erresa izaten. Baina euskaldunek, bake justu eta iraunkorra lortzeko helburuan determinazio argia erakutsi dute. Haietan ikusi genuen 2011ko urteko urrian. Berriro ere Baionan 2017ko apirilean. Eta ziur gaude berriro ere ikusiko dugula aurrerapenik etorkizun motzean. Gaur berriro ere gure azken helburua lortzeko bidean pausu esanguratsuak emateko baldintzak daudela sinetsita daude. Helburu hori buruan eta Euskal Herrian gatazkaren konponbidean aurrera egiteko asmoz 2018ko maiatzaren lauean Kanbon nazioarteko ekimen berria burutuko dugu. Euskal gizarte erakunde zein alderdi politiko guziei, bai eta Euskal Instituzio guziei bertan parte hartzeko gonbidapena luzatzen diegu. Bake justu eta iraunkorraren bidean, mugarri berri bat ezarri asmoz. Euskal Herrian, bakearekiko gure konpromisoa berresteko ordua heldu da.